Gaurko lehendabiziko platera zer izango da? Izango da arto beltza, jengibre eta sojarekin egindako zopa bat. Zopa bat, belepela ez da? Berua, bai, zopa bai, beti berua beto. Zopa beti berua. Hori da, osagaiak ezango dizkizuet. Porrua, azenarioa, soia, jengibrea, arto beltza edo gari zarrazenoa eta ura. Piskat kontatu ingo dizuet. Gari sarrazenoa deitzen zaiona edo arto beltza euskeraz. Bai. Hau berez zereala baino poligonazia bat da, landare bat da. Landarearen fruitu txikia, bai? Honek dauzka probidade oso onak. Orain neguaia bukatu da, baina oraindik energia asko ematen duen gai bat da. Eta oso ondo digeritzen da. Hortaz, zopa bat egiteko eta dala pixkat berpizteko, oso ondo etortzen da. Hori da, bintxen, Baskalondoan guri berpizteko momentu ona, ez da? Bai, bai, berpiztu behar, ongo geha. Ordu, nahu pixkat garbitu ingo dugu, horrelaxe igual, bai, uretan pasa. Garbitu. Hau txaken du, beste ikabe. Eta listo. Eta eltzea, berotzen jarriko dugu. Bai. Eta hau pixkat sigortu, obentzen lehortu egingo dugu, bai? Bale. Bai, hau nahi ere kontu. Bai, hori da, hori. Nahi behar zuzegi hortan. Eta bitartean, ba, pixkate porrua eta zenarioa moztuko dugu. Eta bertan jarriko ditugu baita ere, sutan. Eta seitu nahi ten dan zopa bat da. Ez dauka misterio handirik. Eta, bueno, jengibreak ematen dio puntu... Berpuntua. Baita, bai, ba, zitriko puntu hori. Bai. Gustatze ez pazaizue. Ez daukazu ezertan jarri beharrik, baina bueno, bere puntua ere ematen dio. Gerti ba. Eta noletan makrobieteka mundua ikutzen duzu o bueno, gustukoa duzu? Bai, lan egin izan dut. Bai, Valentzian lanean ibiltzen izanean, japones batean lan egin nuen. Eta bertan, bueno, japonesa janari japoniarratik aparte, ba makrobiotikoekin ere lan egin nun eta han ere badao desente jende hortan mugitzen dana, eta egia esan ikasteko aukera bat da, janari elikadura ezberdina eta bizi forma ezberdin bat da. Nik ez dut jarraitzen, baina tabernan ere enkarguz egiten ditugu horrelako bazkariak. Bai, gaur egun asko entzuten da eta jende askoek egiten du, ba, bueno, gorpuz garbiketa, o, da, bai, pixkat, bai. Regimen berezia. Bai, eta zaintzeko beste era bat da, eta, bai. Bueno, ba, proteina animaliak bai. Utzita, eta, bueno, bakoitzak bere bai. Gorputza ezagutuz eta begiratuz, ba, bueno, ba, bai. Aukera ezberdin bat, ez? Hori da, bai. Eta ez daukagu zertan makrobiotikoa izan beharrik, ba, gauza hauek probatzeko, eta bastatzeko batez ere. Hori da. Zaporea hundiko zopa bat da. Batzutan, ba, berdurak eta pixkat zozoak edo izan daitezke, batez ere makrobiotikoak, ba, bueno. Jan garbila, baina batzutan ibat xo-xo egita dana, ez da? Bai, beraiek saiatzen dira batez ere jinjan orekatu hortan mugitzen. Bai. Eta horrek, bai. Ba, bueno, oreka horrek esan nahi du, kontraste gehiegiko gorputzerako onak, beraientzako onak ez diren produktuak, ba, ebaztea. Ez? Eta guk hain gustura hartzen ditugunak, ez da, bota pipermin bai. Pixka bat. Bai. Gatzak, gauza... Atzo bezala limoi pixkat ipini eta bizitasun pixkat ematen dio. Hori da, gauza hori batzuk, ba, beraientzako pixkat, ba, bai. Horrek ez du esan nahi denetik kentzen direnik, baizik eta, ba, bueno, beraik bilatzen dute oreka bat. Hori. Eta oreka hortan, ba, gorputzarentzako onak edo txarrak diren gauzak, ba, mugitu. Baina, bueno, gu, bai. Orain inbar dugu, probak eta moduan. Hori da. Horrela pixkat, lehortzen azida, bai, lehortzen azida, bai. Egin behar duguna da, olio pixka bat bota, eta bertan ja azenarioa ere gehi vale, egingo hori, diogu. Bota, bota. Eta gaur egun arto beltza eta lortzeko ez dago inongo arazorik. Gaur egun ikusten dut gure herritako herri guztietan daukagula belar denda deitzen dan denda mota bai. Hauetakon bat. Bai, hori da. Eta ziurrenik edukiko dezute bertan. Zereal hau eta beste mila. Soia saltza ere bertan eta jengibrea ere gaur egun belar oso erreza lortzeko. Bai, bai. Eta orain porrua botako diogu baita, hoi pixka bat ja... Eta pixka gehiago emango diot. Hori da, maiozu pixka. Bai. Eta, bueno, jengibreak baditu
beste propietate batzuk ere lehen komentatu dugu. Hemen ingo duguna da, zati bat botako diogu osorik. Osorik, azalda guzti. Ez, azala kendu egingo diogu, baino zatia osorik botako diogu. Eta gero kendu egingo diogu. Zaporea emateko nahi dugu, baina gero ja kendu egingo diogu. Zaz ba. Eta kendu izan dezunean, askotan gero zati horrek balio du beste egun bateak ere, bai, ez da? Bai. Gauzak, bai. Oa loitura daukagutena botatzeko, baina egia da. Baina hori adibidez, askotan esaten du, bainilla erabiltzen dugunean, horrela, ez? Bai, adibidez. Hori da, natilla batzuk egiten ditugunean, da erabiltzen dugu, eta gero gorde, oa azukretan ipini, zenbat dio zaporea. Bai. Eta kasu honetan betate dugu, jengibriak igual, baliteke. Bai, zatik, gainera dia gauza oso potenteak izaten dira. Hori, horretik. Bai, bainilla, eta bai, azpik, bueno, bainillaren kasuan, baina barruan dagoen fruitua da, bai. Eta hau sustraia da. Orduan oso potenteak dira gauza hauek. Orduan hau ere, pixka terregozik, bai, orta bai. Bertan, eta porrua pixka bukaera segon botako bai. Diogu. Baina lortzen nahi da, ez? Eh? Pixka tolio jo gehiago ez? Bai, igual bai. Bai, pixka bai. Bai, pixka xurre nahi zoliokin. Justo, oso justo entzabiltza. Eta hemen ez da problemik, handitu zen badak hau. Hori da, hola pixka tolio. Bai, hori da. Claro, zaitzeko horren eretzeko horrexo, bai. Hori da, justu nibili baino horrela. Asko zobe. Hori da, bai. Oso ondo. Bueno, ba hori pixka gehi horregozi, porrua botako digu, eta ur hori daukagu propietate hauek aprobetsatzeko. Infusio bat egingo dugu jengibrearekin. Eta hau iten dara da... Hori ekstra izango da, ez da? Hau da ekstra bat. Ekstra bat, hau da aprobetsatzeko. Hori da, ba gaur adibidez ardo bat edo zagardua dastatu beharrean, infusio bat hartuko dugu. Bai, ze makrobiotikan alkohola oso... jan den produktu bat da, ez da bat ere orekatua. Ez dute onartzen, ez da? Ez. Hortaz, ba, guk egingo dugu, ba, infusio bat. Gaur, infusioa. Bai. Eta hortarako, ez da horraiatu, ba, da, pixka bat moztu, hola bai. Lamina txikitan, eta ur hori infusiorako erabiliko dugu. Erki ba. Eta jengibriak egiten duna da, nola, orain udaberrian gauden, baina orain dikan katarroak eta izkion pasa, ba, honek egiten duna da, garbitu eta petxua eta iriki. Eta orduan bak, mukia kentzeko oso ondo etortzen da. Nerki ba. Piska fuertea da, baina bueno. Limoi gustu punte bauka, baitare. Hori. Bueno, porrua botako dugu. Eta... Bai, bota diosu. Gehitu torla zuestituko dugu. Bai, xoa, xoa, bai, hori da. Eta gari biltza dibidez, menura jatea junezkeo, aukera eukitzen duzu baita ere, hau xe bai, hori zereal modura, bai, arroza bezala ere, kozinatu, prestatu daikezu. Gozi, uretan, bai. Arroza basmatiarekin egin dugun bezala xe, berdin. Horrekin, eta gero berduratxekin, edo nahi dezunarekin ere prestatu dezakezu. Berkin. Bueno, horre gozi dezu, ezta? Bai, hori da. Ba, orain behar duguna da, ura gehitu, orain pixkat. Kasuntan ura bakarrik, baina igual zalda, oilasko zalda, eta euki ezke hori ondo, ez da? Bai. Nahi dezu, nik gaurite nahi nahizena da, pertsona vegano edo makrobioteko batek jan lezaken gauza claro, bat. Claro. Orduan, beraiek ez dute erabiltzen normalean aregirik. Orain, berdura salda bat egin balima dezu, edo oilasko salda bat balima dezu, oso ona baita ere. Lekan salda adibidez? Adibidez, oso ondo baita. Oso ona. Eta orain? Azalorea ez, adibidez, haren ura ez. Nien ez azalea. Bai, egida, pixka fuet. Lekan, baina, bueno. Eta orain, gatzaren ordez, bai. Eta saldaren ordez, soia saltxa adibidez, oso ondo tortzen da zopatako. Zapore, haundia ematen dio. Haun astu. Eta hemen txen, lasai. Bai. Eta hor, 10 minutu, zopain. Erki. Eta guain infusioa, no? Infusioa. Bai. Bale. Zartu hor, infusioa. Otan. Bale, erki. Bitartian esan zuek aukera dakazue jatetxian tokialaien terraza, guantxen, udaberrian, udaran, lekua proposa gumiake, lasai antxen inguruan, eta itak ere lasai. Eta tartian egiten dituzue zuek konzertuak, ez da? Bai, bueno, batez ere, noizik eta behin ezaguna ditugun jendeak, jo nahi badu, bueno, ba, antolatzen ditugu olako gotak. Baina, daukau berezitasun bat lehen urtean hasi ginena, eta hori... Herriko jende ekintzaileak sortutako gauza bat da, eta da Goierriko jasaldia. Eta lehengo urte egin zan, eta aurten berriro ere egingo da. Izango da uztailak 4 eta 5. Uztailak 4 eta 5. Bai Ordizin eta bai Araman antolatzen dian jazz kontzertu berezi batzuk dira. Umeentzako bereziki batzuk,
Helduentzako, eta hori dena. Eta... Momentu aproposa. Bai, bai. Oso. Osatzeko musikaz blai esaten da mesela. Hori da, hau geroxio do. Bai, hori geroxego horako utziko deu. Zaporea hartzen eta ostutzen. Eta hau zueztitu eta bere alagatoz. Hori da. Zeu zei berezia, eh? Bai, bai, hori da, berezia. Hori da. Bai. Zibitzen hau? Bai, listo, eh? Bai, bai, bai. Hori, bai. Ez da hogei egire egosi beharra. Katilua, nintzen, urratuko izut. Txin zu itzaliko, eh? Bai. Hori da, listo. Oso. Bueno, ba. Bueno, hau, zerbitzatzerakoan kontuz jengibrearekin ez dugu kendu. Ah, hor dabil beltara. Bai, hor dabil, egosteko behar genduelako, baino... Bai. Ikusten. Ikendu gehiago. Hori da, bat pare igual. Hori da. Eta horrein imardeu, perrexil pixka bat bota. Bere puntutxoare emango diolako. Nei ditzen gutxitxo jarri dituzula. Bai, bai, jarri, jarri zula, zai. Gari ditza pixka gehiago, ez da? Bai, ipini. Hori, hori, labai. Piske, behien gelitzen dira eta... Bai, pixu gehiago nola dugun. Hori da. Bueno, listo. Eta hor duen. Presila? Listo, presko, presko. Presko, presko. Eta salda? Ez. Sopa bero-beroa, ezta? Hori da. Azken ukituak izan da bere lagatoz. Arto beltza, uretan garbitu eta eltzean lehortu. Azenarioa eta olioa gehitu. Porrua txikituta ipini eta zueztitu. Jengibrea zuritua gehitu. Soia eta ura bota eta guztia erregozi. Jengibrea zuritu eta zatitu, ur berotan zartu eta infusioa egin. Prest dastatzeko. Artu beltz sopa, ez da? Hori da. Bixken hastu. Arra da, sopa. Arraiz sopa nortez, hori da. Hori da. Diferente. Arraiz sopa tokatzen da nian. Hori da. Eta gaur, artu beltzan sopa. Hori da. Bai. Hori da. Aki, goxo usua. Eta infusioa, nola, otera dintzazten? Bero, bero, oire. Bai, hau, bigarrengo platerak indaztatuko dugu, ezta? Bai. Hori da, biskete, epeltzen dutuko duan, beru egiteko dugu eta. Bagatoz bigarrengo platerak in. Zerrote da? Bara gizu, gure zaion, da, bere da.